eta jarraian Maliro López Rango pilotarian eta bere aurkari Amaia Zarrabaitia Kortezubiko pilotariaren aurka jokatuko du. Argazkia aterata jarraian aurkezpenari ekingo diogu, beraz hasiko gara, hasiera emango diogu. Ikusi da, partida honetan zein lortzen duen final herrietarako txartela jokoan izango dutelako Panikako Lauterreko 2008 urteko master laboralkuntza txapelketa honetan. Argazkia aterata, pasilotxoa egingo dugu, aurkezpenari egingo diogu, eta esan bezala gaur goizeko bigarren partidari egingo diogu. Txalo Zaparra bideotarien Zambezara, Panikako Lauterreko master laboralkuntza txapelketari egingo diotelako eta hortxegia, Garriko Borrearekin Gipuzkoatik Antaunete Mide López. Bere aurkanean gaurkoan Garriko Argentinarekin Bizkaitarra Kortezubikoa Amaia Zarrabaitia. Epailetan berriz ere Bizkaiko Federakuntzako epaile ofiziala Ane Fuentes. Bueno, hortxe gauratu, partida 8 tantira izango dela Panikako Lauterreko master laboralkuntza txapelketako final laurdenetako kanporaketa izango dugu. Sakea 3-2 egingo dute pasa jokoan eta sakea Lauterreko.